Zuek jainkoak beretzat eskuratutako herri zarete. Iragarritzazue ilunpetatik bere argi zoragarrira deitu zaituzten jainkoaren egintza bikainak. Aleluia. Aitaren, ta Semearen, ta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Esta gaitezen Eukaristia ospatzeko, Mariaren eskutik gaur maiatzako bigarren larunbatean gaude. Jarri dezagun gure bihotza, gure desioak, gure zailtasunak ere, Jesusen aurrean, Ama Birjinaren eskutik. Itor dezagun jainkoaren errukiaren beharrean gaudela. Jesus jauna, gure errua garbitzen dituzuna, erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, salbamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zerutar sendabidea gauzatu duzu munduarentzat Pasko festaburuan. Jarrai zeure elizarekin bihotz bera izaten, orainaldiko jarduera zintzoa, betiko bizirako balia dakion. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Hurrengo larunbatean, ia herri osoa bildu zen Angoikoaren hitza entzuteko. Jendetza hura ikusita, judutarrak bekaitzez bete ziren eta irainka erantzuten zioten. Paulok esaten zuenari. Orduan, Paulo eta Bernabe hementzu mintzatu ziren. Beharrezkoa genuen lehenengo zuei hotzegitea Jangoikoaren hitza. Baina hitza hau ezetzi eta zeurok betiko bizitarako gai ezeratela erabakitzen duzuen eskero, atzerrietara goaz. Hau agindu bai dugu jaunak. Atzerren argitzat hartzen zaitut lurraren bazterreraino nire salbamen izan zaitzezen. Gentilak postu egin ziren hau entzutean, eta jaunaren hitza goresten zuten, eta betiko bizitzarako zirenek sinistu zuten. Jaunaren hitza zabaltzen ari zen herrialde hartan guztian, baina judutarrek berotu zituzten handizkietako emakume jainkozale batzuk eta herriko jauntxoak eta Paulo eta Bernaberen kontra eraso aldea sortu zuten eta beren mugetatik bota zituzten. Hauek, beren oinetako hautza haien aurka astinduta, Ikoniora joan ziren. Ikasleak berriz, pozez eta Espiritu Santuaz beterik gelditu ziren. Jaunak esana, ikusi dute lurmuga denak gure jainkoagandiko garaipena. Ikusi dute lurmuga denek gure jainkoagandiko garaipena. Kanta jaunari kanta berri. Egin bai ditu hainbat harrigarri, bere eskuinak eman dio garaipena, bere beso santuak. Ikusi dute lurmuga denek, gure jainkoagandiko garaipena. Ezaguterazi du jaunak beragandiko garaipena. Agertu du atzerrien aurrean bere zuzentasuna. On eta leial izan dela gogoratu du Israel etxeari buruz. Ikusi dute lurmuga denek gure jainkoagandiko garaipena. Ikusi dute lurmuga denek gure jainkoagandiko garaipena.
lurrosoa egiozu txalo jaunari, egin oiu eta irrintzi egin erezi. Zidute lurmuga denek, gure jainkoa gandiko garaipena. Aleluia, aleluia. Nere hitzean irauten baduzue, egiaz nere ikasle izango zerate, eta ezagutuko duzue egia. Aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aitza zuri. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei. Ni ezagutuko baninduzue, nire aita ere ezagutuko zenukete. Oraindanik ezagutzen duzue, eta ikusten. Felipek orduan, jauna, erakuz ezaiguzu aita, eta nahikoa dugu. Eta Jesusek, hainbeste denbora zuekin egon, eta ez al nauzu ezagutzen, Felipe? Ni ikusten nauenak aita ere ikusiko du. Nola diozu erakuz ezaiguzu aita? Ez alduzu sinisten ni aitarengan nagoela, eta aita nigan dagoela? Esaten didazuna ez dizuet nik nerez esaten. Nigan dagoen aitak, berak egiten ditu, bere egintzak. Sinistu ezaidazue, ni aitarengan nago, eta aita nigan. Sinistu bestela haren egintzengatik. Egiaz diozuet, nigan sinisten duenak, nik egiten ditudan lanak egingo ditu harek ere. Eta handiagokoak ere bai, ni aitaren gana noa. Eta nere izenean zerbait aitari eskatzen badiozue, egingo dut nik. Aita semearengan goretxia izan dadin. Nere izenean zerbait eskatzen badidazue, egingo dut nik. Jaunak esana, Eskerrak zuri. Azken afarian jarraitzen dugu, eta Jesusek esaten digu, nire izenean zeo zer eskatzen badidazue, egingo dut nik. Jesusek gonbidatzen digu, hangoiko aitari gauzak Jesusen izenean eskatzea. Desberdina da zuzenean eskatzea, edo Jesusen izenean eskatzea. Jesus gugatik bizi hil eta piztu denetik, gure otoitzak Jesusen bidez balin badijoaz, askoz indartsuagoak dira, askoz sendoagoak dira. Baina gaur komentatu nahi dizuet, atzo esan nizuena, batzu jakingo dezuenez, entzungo zenutenez, edo irakurri egunkarietan, astelenetik aurrea elizkizunak hasiko ditugu Zumaiako parrokian, 11 aurrera, eta modu hontan izango dira, ordutegi hauekin eta jarraibide hauekin. Ordutegiak hau izango dira, astelenetik larun batea, meza, arratsaldeko 7etan, parrokian. Eta igandetan, goizeko 11etan, beraz, beti bezala, larun bateko meza igandekoa izango da. Ordutegi aldetik, denak berdin jarraitzen du. Hileta elizkizunak hemen izango dira, harritokietan, eta familiarrekin bakarrik, senitartekoekin bakarrik ospatuko dira. Aforo limitatua egongo da, harritokietan, 16 pertsonentzako, eta beraz, hiletak ez dira parrokian izango, baizik eta harritokietan, senitartekoekin arratsaldeko 5etan. Gero Eliza, maskararekin etortzea eskatzen dizuegu, eta aforua limitatua, mugatua izango da. 82 pertsona sartu ahal izango dira Elizan.
Beraz, aforuaren 100% beteko dugu. Banatu ditugu pertsonak bankuetan, beraien artean, denen artean, 2 metroko distantzia minimoa egon dadin. Elizako ate nagusia, ate handia, irekita egongo da beti. Bai airea sartzeko, eta baita ere aterik ez ikutu behar izateko. Elizara heltzerakoan beharrezkoa izango da eskua garbitzea, sartzerakoan eta irtetzerakoan angela izango dugu. Eta laguntzaileak baita egongo dira hau esplikatzeko, eta baita laguntzaile hauek zuetako bakoitzari leku batea eramango zaituzte. Eseriko zeaten leku batera. Garai hontan ez da posible izango lekua aukeratzea, baizik eta laguntzaile hauek zuetako bakoitzari zuen lekura eramango zaituzte. Eserleku guztiak banakakoak izango dira. Badakit asko agian senar-emazte etorriko zaretela, baina banaka eseri beharko zeate eta esplikatuko dizuet zergatik. Neurri hau ezinbestekoa da, zeren bestela ezin dugu ziurtatu 2 metroko distantzia, 2 metroko segurtasun distantzia inguruan dituzuen pertsonekin. Korua itxita egongo da, eta korura bakarrik organista eta kantore bat igoko dira. Jaunartze garaian ez dugu jaunartzerako lerroa egingo, baizik eta zuen lekutan mantenduko zeate, eta ni apaisa eta laguntzaile batzuk pasako gea zuen postutik komunioa emateko. Iparreko atea itxita egongo da garai hontan. Eta igogailuko sarrera berriz irekita egongo da. Posible izango da igogailua erabiltzea baldintza hauekin. Igogailua beti bakarka erabili behar da. Mendekotasuna duten pertsonak beste norbaitekin erabili ahal izango dute, beste batekin, elkarrekin bizi badira, eta ezinbestekoa izango da igogailua erabili aurretik eskua garbitzera gelarekin, han izango dugu gela. Bestalde hau importantea da azpimarratzea ere, badakizue Elizak, kristauoi, igandetan mesetara etortzera eskatzen digula, guretzako on bat delako. Gotzaiak garai hontan, prezeptu hau, igandeko prezeptua, kendu egin du garai hontarako. Beraz, osasunagatik arriskua duten pertsonek hobe izango da, arriskua dutenek osasunez, hobe izango da oraingoz etxen gehitzea eta meza telebistaz ikustea. Adineko pertsonek berriz, gomendatzen dizuegu ez iganden etortzea, baizik eta astegunetan edo larun batan baita igandeko meza da. Beraz, adinduei igandean baino astegunetan edo larun batetan etortzea gomendatzen dizuegu, jende gutxiago egongo delako. Eta esan dut, baino azpimarratzen dut baita, eskatuko dizuegu maskararekin etortzera elizara. Oikian eta Izarna Zabalen oraindik ez ditugu elizkizunak hasiko, aurrerago bai. Aurrerago aste batzun ondoren, hurrengo fasean sartzen garenean baita, beste parrokietan hasiko ditugu elizkizunak. Elizkizun bakoitzaren ondoren, eliza desinfektatuko dugu, bankuak desinfektatu ingo ditugu, egunero. Badakit neurri asko direla, baina momentu hontan beharrezkoak dira, norberaren denen osasuna
bermatzeko, aseguratzeko, eta importantea izango da neurri guzti hauek, neurri txiki guzti hauek, zehazki betetzea denon onerako. Eta baita ere bakit gauza asko direla, baina ez preokupatu, guk laguntzaileak egongo dira, gauza hauek gogorarazteko eta denoi gidatzeko. Beraz, hauxe bera baita bihar esplikatuko dut, bakit gauza asko zirela, eta agian bihar lasaiago baita esplikatuko dizuet guzti hau. Aurkeztu ditzagun gure erreguak eta otoitzak Jaungoiko aitaren aurrean. Eliz arduradunen alde, ida dezatela ardura sartzainonak bere eskuz utzitako hartaldea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Kristo berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde, garai honek familia loturak sendotu eta zeuriak sendatzeko balio dezan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, bizi dugun egoera Jesusen Paskoaren pozaz bete dadin. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Iztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zuk badakizu hemen gaudenon bizitza behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak eta onartu fededunon asmoak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jaungoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jaungoikoa, zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxo onduaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Zaude gure alde jauna, egitzazu santu, ogi ardo hauek, eta espirituzko oparia onarturik, egin gaitzazu gu ere, zeuretzat betiko opari, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Bere gorputza gurutzean eskainiz,
Beren betera ekarri ditu legezarreko sakrifizioak, eta gu salbatzeko zuri bere burua emanez, bera eginda apaiz, aldare eta opari. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztugera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izangoan jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zure zerbitzariak Luis, Mari Carmen, Abelina, Gili, Josu eta Iosu. Heriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak bere maitasuna isuri digu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bidez, beraz fedez eta itxaropenez, esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere.
Maiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoloen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, maiguzu pakea. Hona hemen jaungoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren. Aita, zuk eman dizkidazunak, ni nagoen tokian nerekin egotea nahi dut. Zuk eman didazun aintza ikus dezaten. Aleluia. Kristoren. Komunio espirituala. Sinesten dut, Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zu gandik urrundu. Amen.
Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doai santuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna. Zure semeak bere oroigarri egiteko agindu zigun eukaristia honek, haunditu dezala gugan maitasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohar batzuetako batzuek galetu diazue, eta zer gertatuko da meza hauekin, zer gertatuko da internet bidez, YouTube bidez, ematen ditugun meza hauekin. Aritokietako meza hauek, YouTube bidez, bihar amaituko dira, bihar izango da azkeneko eguna. Gero parrokiara joaten garenean, nik badakit meza hauek zerbitzu bat izan dira, batxetik atera ezin ziren hainbat pertsonentzako, eta baita badakit zerbitzu bat izan daitekeela, oraindik etxetik atatzeko zailtasunak dituzten askorentzako. Beraz, parrokian ere saiatuko gara, zailtasun batzu ditugu teknikoak, baina egun batzuetan, aste batean, ez dakit zenbat denboran, konpontzea espero dugu. Egin dezakezue, jakiteko noiz bueltatzen garen, gure YouTubeko parrokiaren kanalean harpidedun egin zaitezkete, edo suskribitu zaitezkete, eta abisua edo notifikazioa jasoko dezue e-mailean eta telefonoan berriro hasten garenean. Bihar arte, bihar 11:00 ikusiko dugu elkar. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela, Jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak Jainkoari. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sableko fruitua, Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan,